honek sortzeko ahalmena ugalketari esker nerviosistema dena koordinatzeko behar dugun guztia odolean zainetatik pasatzen da zirkulazio gorria garraiatzaile bitxia gorputza da makina bat gorputza da bakarra aparatuak martxan jarriz gorputza jartzen da lanean. Lalako dena ez dugu behar, nondik joango ote da hondakinak kanporatu, hau da iraitz aparatua lokomozio aparatua nola nahi mugitzeko korrika saltoka txingoka edo eserita gorputza da makina bat gorputza da